meka kimikoaren beste bideo bat, gero eta gehiago, bale? Aurrekoan ikusi genuen presio partzialak eta esan nizuen. Bueno, gero, hurrengo bideoan ikusiko dugu disoziazioa. Beraz, gaur ikusiko dugu disoziazioa, bale? Beraz, oso bideo erreza da. Bi modutan ikusiko dugu. Lehenengokoa izango da, hasiera batean esaten digu disoziazioa da ez da zenbat, eta beste ariketa da, behin dena egin eta gero, eskatuko digu, zein izan da disoziazioa. Orain azalduko dut hau, bale? Bigarren adibiderako aurreko bideoko ariketa berdina erabiliko dut, beraz, ikusi aurreko bideoa eta gero etorri ona. Hori izan da, ikusi ezagun. Irakurri dezagun. 0,5 litroko matraz batean 0,7 mol bromo ditugu eta 600 gradura berotzen dugu. Orain arte, betiko ariketa modukoa. Baldintza horietan, hurrengo oreka lortzen dugu. Oreka hau. Jakinik bromoaren disoziazio gradua 160 dela, kalkulatu bale disoziazio gradua. Ja, hemen daukat datu bat aurreko ariketetan ez zena agertzen. Zer egingo dut horrekin? Joan behar gara pizkanaka. Zer eskatzen digu? Kaze ez da? Kaze kalkulatzeko behar ditugu zer molaritateak. Eta molaritateak kalkulatzeko behar ditugu molak. Beraz, betiko taula egingo dugu. Hau badakizue nola egiten den edo ikusi aurreko bideoak. Zenbat dira hasierako molak? Ematen dizkigu ariketak? Bai, ez da? 0,7. 0,7. Eta kasu honetan, 0. Orain, dakigu zenbaten mol aldaketa? Ez da? Ez digu esaten. Beraz, jarri beharko genuke, minus x eta hemen 2x. Baina ez. Zergaitik beste pista bat daukagulako. Eta da, disoziazio gradua. Eta disoziazio gradu hori kalkulatzen da formula honekin. Da, erreakzionatzen duten molak, hau da, x, hemen izaten dugun x, ez frakzio molarra, hemen dugun x, zati hasierako molak. Ikusten duzu. Beraz, alfa, disoziazio gradua, da 0,6. Ezin dugu unekoa jarri, bale? Unekoa zadieun, 0,6. X, da kalkulatu nahi duguna, hau da, erreakzionatzen duten molak edo mola aldaketa, zati hasierako molak, 0,7. Ezta? Ba, listo. 0,6 bider 0,7, x despejatzeko 0,42. Kasu honetan, negatibo, badakizu, ezta? Erreaktiboetan negatibo eta produktuetan positibo. Bider bi, zergaitik? Bidalako bere zenbaki estekometrikoa. Behin hori eginda, badaukagu. 0,7 ken 0,42 eta 0 gehi 2 bider 0,42. Orain zer? Zer behar dut kaze egiteko? Kontzentrazioak, ez da, molaritatea. Da, zer da molaritatea? Mol zati litro. Beraz, zati 0,5, 0,5 litro direlako. Kalkulatzen dugu. Eta listo. Zer da kaze? Honen kontzentrazioa berbi, zati honen kontzentrazioa berbat. Ba, hor daukat. Bukatu da. Esan dizuet. Kasu honetan, disoziazio gradua ematen digu hasiera batean. Eta horri esker kalkula dezakegu zein den mol aldaketa, zenbat molek erreakzionatzen duten, eta hori. Baina orain, ez digu hori esaten. Bale? Hau da, hemen usten dizuet, ariketa honen ebazpena. Aurreko bideoetan ikusi genuen ariketa berdina da. Orduan, kasu honetan, disoziazio maila azkenengo puntuan eskatzen digu. Ez hasieran, hemen ez dugu disoziazio maila bat. Guk atera behar dugu gero. Beraz, egingo duguna da, hau, azaldu dut, aurreko bideoetan, bale? Arinago joateko. Orain, disoziazio maila kalkulatzeko, ekartzen dut ona nire formula, bale? Disoziazio mailaren formula, eta behar dut, x-en balioa eta hasierako molak. Hasierako molak hemen ditut, eta x-en balioa zein da? Hau, ez da? Ja, aurretiaz kalkulatuta daukagu. X da 0,4 bat. Beraz, zatiketa hori egingo dut. Hor daukat. Emaitza? Hori da, ez da lehen eunekoetan eman digu, beraz, hau egiten dugu bider eun, eta emango dugu 78,5 euneko. Hori da guztia, pentsatu gauza batean, bale? Bi modutan emango digu disoziazioa. Hasieran edo amaieran. Hemen, amaieran gu kalkulatu behar dugu. Imaginatu datu hau ematen digula hemen. Eta bere disoziazioa da 78,5, bale? Euneko 78,5. Hemen ez genuke x jarriko.
0,6 edukita, honen 78,5 kalkulatuta, aterako dugu 0,411, eta listo. Hemen jarriko genuke, minus 0,411, hemen plus, eta eginda egongo litzateke ariketa, baina ez digu ematen. Beraz, amaierak kalkulatuko du. Listo, horrek dira, bi ariketa mota. Eta listo, ez dut errepikatuko berriro. Nahiko argi dago zein den disoziazioaren kontzeptua, ez da oso zaila, formula bakarra da, eta listo. Jarraitzen dugu bideoetan gauza txikiak ikusten, oso errazak, baina geroz eta gauza gehiago. Hurrengo bideoan gehiago, eta pizkanaka galduko gara ariketa handi batera. Hau esan da, daukazue bideo bardina erderaz, el vídeo completo en castellano, si lo queréis ver. Jarrain dezakezu Instagramen, TikToken eta batez ere YouTubeen. Komentatu, konpartitu eta horrengoan gaude.